Bueno, eguno jainkuak, eta mentxe ikusten duzu, hemen justo hilerri parian daukagun señalizazio hau, Camino de Santiagona. Eta, bueno, antxe irakusten izuen, itzuliko garen bidea, eta beste aldean, oraintxe Arantza joango gara. Justo horrean duzuen Serantes eta kontu guzti horietara joan behar gara. Ze gaur, bueno, otsailean eta ibili ginenez argaleroko kontu horiekin, orain justu aprobetxatuko dugu errepideko beste zirkuito bat egiten, argalario zonalde horretan bertan, 6.3 eta horrekin itxiko ditugu iguale hemen inguruan ditugun argalariko mata hauetako kontu guztiak eta gero beste leku batzuetara edo beste leku batzuetatik hasiko gara kontu kontari. Udara, ate joka dugu jada, oraindik pare bat hilabete falta zaizkigu, baina San Juan gaua tita batian etortzea eta hasiko gara ere urrunxeago joaten, montan baikarekin. Baina, gaurko egunez, hoxe, argaleretik buelta. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Zori gaiztoa protagonista, Lo dijo un artista vasco. Gaitxuke, azkenen, wikilok eta relief kontu horiek konektatzea hartu egin zait eta hemendik hasiko zaizue trakeko kontua.
baina, bueno, ni berez Barakalduteke hasi naiz, baina, bueno, Larenare guztion ezaguna denez, hortxe duzu aukera, kotxe igual, kotxe onarte ekarri, eta gero bueltatxo osoa ematearena. Eta amaitzerakoan, txapuzun. Bueno, hoxe, ametik Larenatik aurrea, ja, Muskizera eta Lasturianako aldapa Famaturantzagoaz, eta hori izango da eguneko lehenengo koskatxoa. Beste bi izan gehitu aurreratxeago, baina horiek ere joango zarete asmatzen. Hala buelta erdi eta etorritako bidetik, desbiderapenatu Muskizerantza, eta lehenengo koskatxo hori gainditzeko aukera dugu. Udara joka dugula eta esan dut lehengoan, aurrekoan edo hasierakoan, eta badago beste indikatibo bat, eguzkiaz aparte, hendik apirilean gaude, eta baina, hemengo Muskizeko bidegorri kontu hau hasi zaigu bere gehi nozetan etzen, lepo ziok, lepo, baina aspadian nik ikaro, negua pasatzen da eta erromesak eta ikusteko ohitura galtzen duzu, baina, ointxe buskiakin eta karakola bezala ateraie. Eta, hori, hemengo lehen gozteko nobedadia, hoxe. Bi bitartean oraintxe zera, Muskiz paretik, Benzeno Cititik pasatzen den bidegorri hartu, eta, erfindekiko kontu horretatik alpare-parean jarraitu biziketarekin eta tita batean Muskizen eta gero aurkeztuko dizuet Lasturian. Muskiz pasata, sufritzea tokatzen da. Hemen hortik atzetik eta Santelizeseko industrigunea edo badun ditzen den poligonua. Eta neu ere kanbizua pizkatxo bat igotzera. Zer dituntua naiz eta kamera grabatzen jarri bai, baino kanbioak ez. Ikuspegi polita. Lasturiana. Nire askotan argalario baino zailago iruditzen zait. Ze egia esateko lehenengo 3 kilometroak, 3 kilometrora ez da helduko, baino pikoak ditu. Argalariok hor azken aldean dituen bezala honek azer aldean ditu eta desespera biteiz. Lehenengo aldapa hauekin. Beraz, aldapak eta ezagutzea garrantzitsua da bako kontutan eta horietariko bat da. Deskantsuguneak eta ondo jakin behar ditugun dauden probestu eta usten dizkigu 5-10 segundo horietan ahalik eta gehien errekuperatzeko. Eta hona bai, hau esakotuko duzu, pizko bate jakiteko nun gauden. Mentxe, ja Bia Berdea, Lasturianako aldapa edo karretera pasatzen duenean, eta gu gorantza Las Corteserantza. Las Cortesera heldu ez gara helduko. Auzo hori desbiderapen bat jarraiki dago. Eta horko bidetxoa gainera Bia Berderantza
doa, baina bueno. Hau eskenean badekizue laberinto antzeko bat dela, eta pistoa nahi ezkero, nun nahi ditugula bide zidorrak. Ni honei txasi naiz, normalean bia berdetik etorrita ere, saman trabatzen zaidan zati hori egiten hasia eta mobila gordeko dut. Hemendik aurrekoak, txar antzean egingo ditugu. Naizta, bueno, normala denez, zarete konturatu, baina ja portu elegantiak eta egiteko kaseta aldatu nion, pinonera, baina pentsau, zelako indarrakin nenbilen pasaden urtean, 23koa 28 bategatik aldatu dudala, eta askar konturatu naiz, ez zala aukerarik egokiena, eta harrapada batean, lehengo gunean, Decathlenen, merke, 34 agineko pinutxo ikusi nuen eta esan nuen, aurten 28koarekin defendituko gara, baina datorren urterako ja 50 palo gaina ditugula, holako bat eramatea onena bate dakia, aurten 28konekin urkilan gora saiatuko ote garen. Bueno, ikusiko duzue, baina hori izatekotan udaran en pleine forme. Allez! Hemen pinaz negroseko eta alkoholeko klasiko bat. Aixia, no haitutia. Honek bai iztuela faiatzen. Zutea en directo, txo! Bueno, ez dakit zutea den edo praktika egiten dauden, baina bueno.
eta gukoan ja bigarren koska rapatzeko, ze goian gaude, jaitsi egin behar gara. Beraz, kanpilloko golf zelaiaren paretik doan bide hartu eta justo hemen goiko aldeko ekoetxean egon gara, bekaldeko Bodobaileren pare-parean dagoen ekoetxera jaitsiko gara. Eta Bodobailetik bidegorri hartuko dugu eta bidegorri horretatik sartuko gara berriro La Arboledako portura eta, bueno, hortik berriro ere beste aldapatxo bat. Bueno, handitxik goitik entzuten zaio hendik helikopteruai. Horko batzekoa golf zelai arraioa da. Gainera, lehen, hori gorarte tapeta zegoen, zulo bat da, goitik asko sobeto ikusten da, baina hori hortxe zegoen amengo mearik gehientsuena, pertoko zera. Eta horretxegatik ere, hau ezagutuko zuen, hau pentamos da. Amendik igo ginen 6 punto bat zirkuito hartan. Eta honek suposatu izan zuen, esplotazio gunerik garrantzitsuena. Amendik ertetzen zan baita, eta horrentxe justo hartuko dugun bidegorriaren zatila Orkonerako trenbidearena zan, eta Orkonera hori amendik irtetzen zen. Bueno, eta hemengo Gallartako kontu honi arreta bereziago bat eskaini beharko diogu, ze begira zer dago hemen, azelako katxarguak. Danetik pixkot, begira hemengo, eskabadora do espaldiko kontu hau. Eta gero gehienak ere dira, bueno, hori ez dakit zetako dan, baina gehientsuenak, antxizkinan daudenak, txirta garbitzeko orain ez duk goratzen izena, bai, bueno, txirta garbitzeko olako labadero zirkularrak eta direz, hementxe, honek begira, hementxe baditu plaka batzuk, hau bueltak eman eta zulotxoa ditu, barrutik eta espiral bat dauka, zulotxoa ditu eta hortik joango zan, minerala eta gero hemen puntatxotik eta nidak idala basie, lokatza, joder, que nunca me sale. Lokatza. Venga, guai dao, kontutxoa, hemen, claro, bere garaian hemengo Gallartako minako Bodobaileko kontxabiko langiloi batek hasi zen, holantxik ikusten ditugunez, holantxik hortik amendik inguruan topatzen zituen aztarna guztiak eta hemen inguruan jartzen eta, bueno, gerora ja denborarekin, azkenean Gobierno Basko Petrala eskaini zion subentzioa eta, bueno, orain beste kontutxo bat dugu. Bueno, goratu beti ere, Gallarta, hementxe dugu Gallarta Abanto Zirbenaren parte da, lehen Zirbena zen bezala, orain Abanto Zirbena izena mantentzen du, nahiz eta ja Zirbena independizatu egin zen. Baina goratu, hortxe dugun guztia, gari batean, horrentxe jarri dizuedan zulo horretan zegoela, beraz, bueno, askotan ere olako kontuak estatu batuetara eta horriainoko enbalsea atzo hortxe ikusi nuen, bueno, hau, holako gauzak leku guztietatik gertatzen dira. Torri beharko garela, hemengo kontutxo guztiak eta jasotzera. Baina, oraindik ere, lanerdia baino gehiago falta zaizkit, ordua eta ez dakit zein den, eta bidegorrirantza joan behar gara,
eta handik Larboledako portua hartu eta berriro kasunetan Larginetara. Eta Larginetatik argalerantza abiatuko gara. Eta gero oraindik ere 3. koskatxo bat izango genuke, baina ez dakik gaurkoan denbora emango didan edo gogorik izango dudan. Oraindik ere Larboledako falta eta grabaketa eta kontu hauek ere beti nagia pizten dizute eta ez zoaz bat ere berotuta eta kontzentratuta eta azkenean, normalean beste egun baten etortzen ez guztia egitera eta ondo grabatzera. Wikilocarekin eta hori. Venga jarraitza besterik ez dugu. Migozen un pozo. Ez dugu portua bidegorretik harrapatuko, hementxe Orkonera auzotik harrapatuko dugu portua eta ez da akumulatua, ez da gero hainbestekoa izango. Beste aukerarik ez dugu, oseak erdi buelta eta Orkonera auzotik. Antxe. Antxe kotxia, handi txikon bergara. Venga, harrapatu dugu. Harrapatu dugu portutxoa. Eta orain goian baino lehenago. Salduko dizuet, gazotxo bat ikusten ari zaretena. Bi aldia bera, nahiko panoramikoa da, politosoa. Eta Marri montaña esaten duten hori, hementxe eskura daukagu. Argalio mendia, edo Serantes mendiaren maldetatik, Kantauri itsasoa pare-parean baitugu. Ez Jaizkibel, ez Ostik. Horentxe beste kurbatxo bat egoko gara, ja Largineta baino pizkatxo bate lehenago dagoen zerbatera, eta hantxe beste gure Abrako panoramika perri bat atera eta kontuz Larginetarekin, Hemendik portutxo honetatik heltzen gara, funikularra dagoen, goiko aldera. Baina justo hor, eskerretara egin behar dugu, eta hor badago trampatxo bat, Argaliorantzako bidea hartu nahi badugu. Beraz, kontuz desarrolloakin, eskendu plater txikila eta eskonfiatu, esate izuet, justo Larboledara joateko maldan berazten denean, hortxe eskerretara hartu behar baitugu, eta hor dugu, Kristoren penditza. Beraz, kontuz joan eta, ojo al Kristo! Bide panoramikoa hemen Bizkaiko muturra hau ezagutzeko. Areakaia, Nerbioi ibaiaren bestaldean dagoen beste, ez nuke esango plaka, baino, margen deretsako eta mungialdeko mendiak hemengo baino txikixagoa dira.
Eta hemen oso ohikoa dugu, ezkerraldean, ganekon eta ikusi daitekeena baita, Hemen oso ohikoa Eretza eta Puko, holantxe beti ere malda bat izaten dute. Bueno, bedarrez eta, ez dana inpikoa, baina gero, justo hor, akantilado batzuk edo, apurtu egiten da mendila bera, azpiko arroka ikusten da, eta hor, kristoren saltoak izaten ditugu, bai Eretzan bertan, eta bai Apukon, eta Ganekon ere antzeko parezido ibiltzen da. Beraz, Ganeko bera, hotxe, elitzateke gure aldekoa, baino, nahiko orogenia karakteristikoa dela hemen inguruotan. Barrenuon gaude, arkotxa guztu dela, Barrenuo baita. Eta ikusten duzu, grada bat antzeko batzuk, aurreko imaginean baita tetxo bat ere, hor. Asteburuetan eta larun bat igandetan jubilatu bat izaten dugu, Jubilatu bat izaten dugu, tabernantzeko, oso sinpletxoa den tabernatxo bat dauka, garagardo botellatxoekin eta akuariusorekin eta alako kontuekin, patatak eta olibak eta alako lautxorra da ditu. Eta, larun batean endo igandean pasatezkero, joan zaitezte jubilatuaren gana, euro batetan ditu garagardoak, osea, ez pentsa hori gaurko prezioekin eta oparitutakoa da. Baina, ez jakin grada horiek zertarako zeuden, eta ez pentsat hori hemen Barrenuoko gari bateko fugo zera jazenik, ez antzekorik ere, ez. Hemen beste tabasko zale batek, gainera bertokoa zen politikari bate, bere garaian beste batzuei gertura xeago okurritu zitzaien ez, hoiei New Yorkik eta museo bat ekartzea okurritu zitzaien, eta honi, 20 urte edo 30 urte lehenago, okurritu zitzaion New Yorkeko kirol bat ekartzea honea, Bizkaiko leku bazter honetara. Eta, New Yorken, New York Knicks, Knicks bezalako basket talde ditugu, baina baitare Yankees izeneko beste talde bat. Hor dagoen zelai galdu hori, Yankees, New Yorkeko Yankeesek jolasten duten kirolera jolasteko izan zen. Esan barra dugu, ez zela inoiz inauguratu eta ez zela inoiz partidurik egon. Baina, batek beteko zituen poltsikoak gaur egunian eta abiadurako handiko trenarekin egiten ari diren bezala aspaldidanik. Tabasco. Platanoa jan, txubasketoa jarri, paragintosa edo zehari. Eta hirugarrena egiten dugun, handik uste baietz.
Bueno, errekatu txemean, eta hortxe ikusten zenuten bezala, Oiola arantzako errepide txartu dugu, lehen garai baten, hemendik joaten zen trena. Hora horrean baditu kargadero batzuk nahiz eta oso izkutuan dauden. Baina, karo, Oiolara igo nahi ezkero, Arnabaleko zamalekuetara ailegatu behar gara, eta handik oraindik ere, satitxo bat badugu pantanora arte. Eta hori izango da gaurko amaiera. Noa komentzimendu osoz, baina, bueno, izango aia minbera. Eta hori da, hirugarren koskatxoetan pikoena. Beraz, ea, zenbaterainoko mina sentitzen dugun sangoetan. Bueno, megapetin gaurkoan. Wikiloken esaten duenaren aburuz, 1600 metrotik gora egin ditugu gaur goizean. Gaur goizean, guerdiko hirua dira, eta jakin ez dakite ze ordutan atean izen etxetik, naiz oso goiz zalea, baina 10 edo izango zian. Bueno, ez labor jartzen zuen mugitzen, osea que hain berandu 11etan, Soy un vagoneta de puta madre. Bueno, ez eduki horiek kontuan. Eta onatx, hortxe, Oiola urtegiaren atetxoa, hori imaginetan eta ikusi duzuen kanabiar itxurako paisaia hori. Hementxe Mari Carmen, gaurkoan, ondo ekarri gaitu. Denonek aldatu nion zera pinonera eta frenoak eta batzutan, maldan bera batez ere, beldurra joaten ez, zein naiz oso mekaniko zuzena, eta bat edakegunen batian, edo zer gertatuko zaidan. Bueno, hoxe, lertute eta mobilare ezin dute jaso. Hoi, hementxe Oiolan amituko dugu bideotxoa, ezer gehiagorako espiriturik ez daukat. Eta, bueno, egia da, ni Barakaldotik hasi naizela eta Barakaldon amaituko dudala. Beraz, bueno, zirkuito guztiak 60 kilometro inguru izango ditu, gutxi gora bera. Beste behin ere egina daukat, Oiolako koskatxo hau gabe, hori egia da, baina hortik ibiltzen da, 60, hau pixkatxo bat gehiago izango da, hasi eta bukatu, Barakaldon edo Bilbon egiten baduzue. Bilbon gainera, oraindik ere gehiago, Bilbon biliko da 80 kilometro ingurutan edo, hori egiten baduzue, ostia, 1600 akumulatorrekin, hori iguale Bilbao klasika baino lehenagorako, entrenatzeko, gero biberola, azkeneko txampan biberore gotzeko eta olako kontuak. Bueno, hementxe utziko dugu, pena. Hementxe Mari Carmen zegoen tokian, hementxe justo erbin, nere pentsamenduen bankutxoa zegoen garai baten, Aspaldian pasatu, mendiari eta utzi genuen bizikletaren kontonengatik,
Baina normalean ni hemendik ibiltzen nintzen, ia egunero, eta hementxe bankutxo bat zeon, hementxe, eta bizitzaren kolpeak jasotzen nituen bakoitzeko, onarte etortzen nintzen, eta buruari pixkate eragin, eta behin ere, ura eskertzeko, nire bankutxo maiteari eta poesia idatzi nion, eta aizerako temblekia, eta ea, gero, hortxe komentariotan eta idazten dizuedan, nire pentsamenduen bankutxoari eskainitako bertsoak. Eraman egin dute, beraz beste lekuren batean pausatu beharko naiz. Zer gertatzen zaidan bakoitzeko. Bueno, compañeros, compañeres, compañeras, eutxiko jarita, horren artio, me cago en la mar.